bueno, etorrikea Fontainebleloa bloke batzuk itea, ondo pasatzea. Venga. Fortunako jendea ikustea, ze nolako paisajea eta aktibitatea duen hemen iteko. Venga, hartatu pixkat, pixkat egin zio. Nahikoa badao, esploratzeko, hasi. Baskubier sektoria ezagutu dugu eta hori da sektore famosuena edo ezagunena. Arrazoietako bada Fontainebleau hiriburutik gertuen dagona eta igual jende gehien aurkitu dezakegun sektoretako bat da eta oso historikoa. Adibidez egon ginen ematen 1946an zabaldu zen munduko lehenengo seia mailako blokia. Fontainebleauen edo ez dago oinik, edo ez dago eskurik, edo biak falta dira. Ekilibrioa eta estutukatua. Eta hortzak. Eta hortzak.